Aur gehienentzat, peluxe zahar bat besterik ez naiz. Beti geldi dagoen, panpina. Edo logela apaintzen duen, panda bat. Baina haurtzaro zaila izan duten umentzat, hori baino askoz gehiago gara. Besarkadak jasotzen dituena, baina ezin dituena besarkada horiek itzuli. Beldurrak entzuten dizkiena, ez ere esan gabe. Orain zure laguntza izan dezakete. Sar zaitez benetako besarkadak.eusen eta izan zaitez harrera familia. 60 gehiago zain daude.